Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Gaur, Leizeak musika taldeko Xibon eta Irati ditugu gurekin. 5 emakumek konposatzen dute talde hau, eta ziur nago gauza pilo bat dituztela kontatzeko. Beraz, goazen pixkatxo bat haiekin hitz egitera. Ongi etorri, Irati eta Xibon, Leizeak taldeko 2 kide, ez? Baina gehiago zarete, ez da? Zenbat zarete? Gaur egun 5 talde kide gara. Bai, 2 gitarra, 2 abeslari printzipala, Xibon dagoela gitarra eta abeslari moduan, eta bateria eta, ni bajoa. Eta, ze motako musika taldea da edo, ze estilo edo erabiltzen duzue? Orokorrean esaten dugu rock, Bale? baina uste dut beste estiloak ere ukitzen ditugula. Pop-rock batzutan punkiragoa. Bai, regea batzutan igual bertsioren bat igual egiten dugu. Bai, Irati flautara pasatzen da. Bai, jotzen dut ere zehar txirula. Hori barkatu. Orduan bai, batzutan, lasai, Flauta. batzutan. Sartzen dugu hor, normalean iseoko abestiren bat, ezak zer, orduan. Bale. Orduan, bertsioak jotzen dituzue edo baita ere zuen abesti propioak dituzue? Hasieran hasi ginen bertsioekin hori, Bale. elkartu ginen hasieran Xibon eta biok, eta, dena bertsioak, bai ere bera momentu horretan banakako abestiak atera zituen, orduan elkartu ginenean, hasieratik igual hasi ginela ja gureak jotzen ikusten dut. Bai. Bai. Hori, hasieratik, nik ja banituen abesti batzuk, ez nituen kaleratu bakarlari moduan, baina banituen hor, orduan, eramaten nituen eta Iratirekin basua sartu, tal. Eta gero, bertsoekin, ez, bateratu. Bai, eta gaur egun atera genuela diska, orduan, jotzen ditugula gure abesti horiek, eta, hor, sukaldean dauden beste batzuk ere. Bale, orduan, beraz, zuek izan zineten pixka bat hasi zinetenak edo taldea, eraikitzen. Bai, kontatuko dugu nora izan zen, oso divertigarria dela. Bai, emaiozu, venga, ba. Bai, izan zen 2017an, 2018ko uda batean, Mendillorriko jaietan. Elkartu ginen, gu ja lehenagotik ikastolan jotzen genuen elkarrekin panderoa. Eta, sin más, bakoitza gero ja, DBH bakoitza bere bizitza, ez dakiz zer. Ordan ja, ustot izan zela, zuk egintzen nuela Instagrameko kontuak, artistiko bat, olako zer. Bai, nik egin nahi nuen musika, baina, ikusi dituen taldeak, de kolegas y tal, eta dituen lagun musikariak, eta zen nuen, voy a hacer una cuenta de Instagram, eta hasiko naiz jarraitzen musikariak, y a ver qué pasa. Perfecto. Eta hori, eta justo Irati gerturatu zen, ez, hori kontuan hartuta, esan zuen, gustatzen zait. Egiten duzun ezakitzea. Bai. Ordan hori, Mendillorritako jaietan, hori, txosnetan elkartu ginen, eta hitz egiten, no seke, venga, sortuko dut aldea, ezakitzea, Eta, hori egin genuen, hasi ginen Ira eta Boz bezala elkartzen. Ira eta Boz? Bai. Bale. Ira de Irati. Eta Boz de Xibon. Esa hotxa. Bai, hori da. Eta egon ginen, ezak izen bat denbora, baina eman genituen kontzertuak como Ira y Boz. Bai, akustikoan. Eta gero Irantzu sartu zen beste neska bat, lehengo bateria. Eta ere, lehiko anekdotiko izan zen, zer hasi ginen, hori, nik ematen nion euskarako klaseak edo laguntza, eta berak niri ematen zidan gitarrako klaseak. Edo hori, hasi ginen horrela geratzen. Trukean edo. Bai, trukean, ze dirurik ez. Claro. Eta, eman genituen 2 klase, eta esan zidan, kontatu nion, hasi gara hori basua eta gitarra, eta, klaro, bera perkua zen, orduan, esan zuen, bai, animatuko naiz. Eta horrela jarretu guren pixka bat, bai? Eta... Hortik urte batera, ezakit oso ondo zen batera,
bai ikusi genuela, eman nahi geniola beste formatu bat, ez, pixka bat akustikoa alde batera utzi. Eta hasi ginen ja, hartu genuen beste gitarrista bat Ainhoa Garain. Gero sartu zen, ez dakit, guztut, gutxira izan zela Irati Guti sartu zela, abeslaria. Guti lehenengo. Guti lehenengo eta gero Ainhoa. Zer gainera Ainhoa zen gu ikustera. Duela pila bat ez, orduan normala aztea. Egia da. Etorri zen Ainhoa gu ikustera eta gero Ainhoa sartu zen taldean. Egia da, Errotxapeako gaztetxean, ez? Bai, egia da. Pues hori, sartu zen orduan lehenengo Ainhoa. Lehenengo Irati. Lehenengo Irati abeslaria. Ainhoa joan zen zuek ikustera. Hori da, eta bazegoen ja Irati. Ordan hortik gutxira hasi zen gurekin hitz egiten ezakiz zer, ordan sartu zen ja Ainhoa gure begarra. Eta, guztiak izan ziren, lehengo bateriagatik, hasi zen, ezagutzen dut abeslari bat, ezagutzen dut gitarra bat, eta gero bera, joan zen, como joe, sortu du guztia eta ja joan da, lana eginda, ja. Bai, apaña todo, bai. Bai, eta gaur egungo bateria Iratxe, bai, sartu zela justo Maravillas abestia grabatu, bi aste lehenago, olako zerbait, hitz egin genuen berarekin begira Iratxe, behar dugu norbait, hau ja grabatzeko, ezak zer, ostra, etorri zen, bi alditan igual entzun eta grabatu. Jo, Beraz izan da guztia pixkat kateatua, ez? Osea, normalean taldeak sortzen dira, guazen ez talde bat gara, guazen edo bizpairu gaude, guazen zerbait egitera, ez? Baina zuek izan da pixkat kateatua, ez? Baina azkenean... Azkenean ere hori gure izaera, ez? Pixka bat ere sortzen geunden. Egia da bilatu genuela, bateria, denbora batez, eta hori izan zen, egia da nahi genuela emakumea izatea, ze, azkenean gure letrak eta zintzu handiagoa zuen emakumea izatea gizona baino, baina, hasieratean, dut... Bai, egon ginen ere mutiko batekin saiatzen, zen aldi batean ere... Bai, eta... Eske orain ezakitzizu. Unai, kurroz. Pleurako bateria. Bale. Eta hori, orduan ja sartu zen, eta orduan bai, hortik ja bai ikusten dugula, leizeak gu bosto. Bai, leizeaken sorrera, como tal izan zen momentu horretan, Iratxe ja sartu zenean. Osea, Maravillas abestia grabatu baina pixka bat lehenago, ez? Bai, hori da, 2 aste lehenago, 3 aste lehenago hori da. Eta gainera, abesti hori nahiko, ez klabea izan da edo zuen, ez dakit zuen ibilbidean, ez? Nahiko entzuna izan da, eta baita ere, esplikatu du zergatik egin zenuten, eta nola sortu zen baita ere momentu hori? Pues azkenean, momentu horretan ere, Maravillas gaztetxea bazegoen bor-bor, eta Baidoia Tapiarekin hasi, eramaten nintzen, ze beste proiektuetan topatu egin gara, eta, baitz egin zidan, hasi naiz abestia hau, eta gainen inguruan, eta arratsalde batean geratu ginen, eta amaitu genuen, hori buelta bat eman, eta, nik uste dut pixka bat hori elkarrekin egin genuela, eta, azkenean, hori, hasi nintzenean leizeakekin, izan behar zen pixka eta besti bat, jotzen duzula, baina ja hor geratzen zen. Bai, momentu baterako, baina listo, ez? Bai, eta niretzat zen pixka bat, ze pena, ez? Nahi nuen pixka bat hori mantendu, orduan, komentatu nion. Eta leizeakekin grabatzea, eta, hori, bideoklip xume bat egin, tal, eta pixka bat, sortu zen naturalki, bai, eta justo, bai, izan zuen nahiko punts, ez dut ere gai politikoari lotuta. Eta nik uste dut ere berritxarrak daukanez Maravillas deitzen dena abesti bat, no es por quitarnos flores, baina nik uste dut ere, jendeak jartzen duela... Maravillas. Maravillas eta gertzen zen gure abestia, entzegin ziguten Txiletik, Argentinatik. Bai, nik uste dut ez zela horregatik. Ere, izan daiteke. Bai. Buena manera de hacer marketing. Marketing hori da. Nahi gabe, baina marketing moduko. Izan daiteke. Bai, jo que se, ez dakit zergatik bestera, baina... Bai, ze batzutan igual. Nahiko ikusia, bai. Batzutan igual talde txikiak ez zaila duzu edo zaila dute, ez? Pixka bat entzunak izateko beste... zuen txokotik edo ez? Baina igual, modu honetan baita ere, horrela norbait deskubritzen zaitu, esaten duzu, ze ondo, ez? Baina ze polita edo gustaren zait, baina bestela igual ez nuke deskubrituko, ez? Bai. Gero ere, zen pixka bat gino modukoa ere
Fermin Valenciako abestiari, ordan uste dut ere, lotura hori, uste dut pixkat dena izan Bai. dela. Bai, eta bueno, eta ondo egin genuela ere. Bai, oso polita da. Eta gero ere, hori, gai politikoagatik, nik uste, Euskal Herria mailan uste dut ere entzun dela horregatik. Bueno, eta ondo egiten duzuelako baita ere, ez? Oso polita da, entzuten nik, osea, bai. Bertxetatik nik hori dut mugikorrean, así que... Gauza da, egia da, gero geratu zitzaigula, etiketatu zitzaigula asko talde akustikoa. Bale. Eta, osea, gure herrian ere, osea, ditu gintuzten rollo, bai, berduko talde akustiko, eta ze, como, ez jarela talde akustiko bat, baina, ordan gara izan zen pixka bat, armado de filo, pixka bat. Bale. Baina, osea, eskertzen dugu pilo bat izan duen, ez? Baina, bueno, Arrera edo arrakasta. Baina hori egia da, orain txortan uste dut egin nahi dugula zerbait ezberdina bai. Bale. Zein da orain hartu nahi duzuen pixka bat ibilbidea edo? Galdera ona. Zakizue? Edo zer da, spoiler? Bueno, pixka bat, bueno. Nik uste dut diskan ja ikusten da eta nik uste dut nabaritzen dela, ez badaude igual, eta normalen etxaten dugu, ez igual urte hauen, ez dakit nola esan, urte hauen erantzuna dela diska hau, ez? Igual hasieratik laburpen modua hori da. Igual hasieratik sortu genituen abestiak hemen daude eta igual duela hilabete batzuk sortutakoak ere. Orduan nik uste dut hartu nahi dugun ibilbidea igual dela azkeneko, ez, pixkat, ez dakit nola azaldu, baina azkeneko abestiekin igual isla gehiago egiten duena, gero ere igual pentsatu dugu diska zirkular batzuk egitea, ez gai bati buruz, peskate horiek ere lotura bat izatea, no se, ez, horrelako... Horrendik gaude pixkat debatean. Bale. Osa, daude hortik, como muchas ideas, bai, osa, gero ere, egia da, bueno, gaude orain bigarren diskan ja pentsatzen, eta, bueno, horrendik ez dugu, promorik eman honi, zer hori eskazkenean, laburpen bat bezala denez, ikusten dugu, jo, venga, orain zer egin nahi dugu benetan. Bai, normalen geratzen da, ez, zerbait egiten duzunean, jazaude beste batetan pentsatzen, ez? Eta, bueno, nik ulertzen dut pixkat diska hori hartu nahi duela izaera bat, baina gero, ez duela mugatu behar. Osea, gero etorri daitezkela ere, hori ez da soinurik motako abestiak edo abesti punkeagoak ere jarraituko direla, baina uste dut ere zerbait poperilloagoa ere hor gaudela ez, pixka bat. Bai, bien artean. Bai, pixka bat dikotomia. Bai, igual, jo que se, lotura igual dela lasaiagoa eta hori ez da soinurik, bai, horrelako kontraste horiek ere gustatzen zaizkigu. Bai, azkenean bost pertsona gara taldean. Claro, eta kontraste hori igual baita ere dago, ez? Bai. Gero dago, Ainhoa, metal abestiak egin nahi dituena. Eta asko, bueno, pues popurri. Bai, hori da. Azkenean da lehizeaken ezakite esentzia hori. Bai. Bueno, lehen esan duzu, ez, rock bezala igual izenatzen zaretela, baina gero ere mota askotariko, ez, soinuak dituzuela, ez? Eta gero baita ere, hori, bost izan da, ez, eta hain, bueno, esaten duzuena, ez, izaera ezberdinak, nola sortzerako momentuan, zer lehen esan duzu, zu hasi zinela horre abestiak sortzen, eta hori izan zela pixkata hasieran egin zenutena, baina gero, normalean nork idazten ditu abestiak, edo nola hasten zarete sortzen? Nor da beti hasten dena, edo ez da inoiz, osea, edo beti ezberdin da, batzutan soinua, beste batzutan norbait idatzi. Normalean ekartzen du, Sibonek ekartzen ditu ideiak, letrak nahiko eginak, nik uste dut, letrak eta gitarra akustikoarekin hor oinarrizko zerbait. Eta, bueno, batzutan ja ekartzen dugu, pues begira, hau da abestia, ez? Hau da pentsatu dara. La parte de una nación, no, ez, baina... Hau da bestia, eta ez dugu aldatu. Ez, baina... Ez, begira, hau da pentsatu dudan letra, eta hori dira akordeak. Hortik ja elkartzen gara, eta, jo, pues, jo que sé, igual, Ainhoa gitarrarekin, ez? Más así... Heavy, metal. Azten da, pues venga, igual, pues arreglitos, ez dakit zer, ez? Sartzen gara horretan, ikustu dute horrela egiten ditugula normalean. Bai, gero, bueno, Ainhoak ere egin zuen bat, pandemia garaian, bai. Eta ikusten da, el rollo más metalero. Bai. Eta hori bai, baina normalean, bai, letrak eta hori, bai, normalean egiten ditut nik, edo batzutan, bai, jo, pues begira, hau, ezakit oso gino lan kajatu, eta batzutan beste abeslariarekin eritze egiten dut. Azkenean berak ere, musika ikasten ari da, orduan,
Jo, hemen zer egiten ari naizen, batzutan Vale. zer egiten ari naizen edo... Bale, osea, zu, adibidez, musika ikasketak egin dituzu edo... Ez, Vale. autodidakta izan Vale. naiz. Orduan, bidatzen diet eta jo, hau gustatzen zait, eta zer iruditzen zaizu, eta jo, ez dakit zergatik sartzen duzun hau, baina ongi geratzen da. Bai, orduan, beti bakoitzak egiten du bere ekarpena. Bai, eta badu bakoitzaren kutsua azkenean. Bai, baina uste dut hori ere aldatzen ari garela orain. Gainera hitz egin dugu pixka bat konposatzeko, entsaioak egin behar ditugula. Ez bakarrik musika jo, baizik eta konposatzeko Bale. Bai, utzi Entsaioak egula utzi. tartea ere horri. Bai, Bai. elkarrekin. Venga, emango diogu basoari, ze melodia, ze tal. Bale. Nik uste dut ere, asko gustatu zaidan gauzat, leizak modan egin duguna, eta beste taldeek ere suposatzen dut egiten dutela, baina igual egiten ditugula momentos de inflexión, elkarten gara, eta egiten dugu balorazioa, nola egon gara, nakako, nirati bezala ze ekarpen egin ditut, zer dut hobetzeko, pixkat horrela, eta jartzen genuen amankomunean. Orduan bakoitza bai hartu dugula taldean ze eginkizun ditugun, gero ere ensaiatzen dugu roketxean, orduan horrekin ze bete behar ditugun, zer egin behar den, bakoitza baduela bere eginkizuna ere taldean. Orduan ezakit, marko hori ere ateratzea nik uste dut ondo. Eta nola lertzen duzu musika eta nola lertzen duzu taldea ere. Konpromesuari lotuta, motivazioari lotuta. Jo, ez da interesgarria, ez? Bai. Eta nola ulertzen duzu edo, orain, imaginatzen dut esan duzuela, orain bostok leizeak sentitzen zaretela, esan duzue oso harri, ez? Bostok puntu berean zaudete, ze imaginatzen dut hori garrantzitsua dela, ez? Diozunea, motivazio edo konpromesu aldetik, ez? Talde batean. Pues, denboradaren arabera. Vale. Azkenean agian ni nago supermotibatua, baina agian beste batez, orduan, ezakit gero ere taldea hasten zarenean dena oso mantxo doa, orduan. Vale. Gora berak daude, nik uste. Gero, Asko. bakoitzak bizitzen ari den gauza pertsonalak ere hor daude, baina bai, badaukagu zerbait amankomunean, azkenean lotzen gaituena, eta, zerbait polita hitz egiten dugula beti da, ikusten garela familia bat bezala, Vale. eta musikatik kanpo jarraitzen dugula harremanetan, eta hori, ezakit. Orduan, batzutan agian motivazioa falta zaitzu, baina esaten zu, eske nola utziko dut, edo, ezakit, gero egiten duzu klik aldaketa hori, eta esaten zu, pues asko disfrutatu dut, agian beste egunean, pues justo egun txar bat nuen, edo, jo que se. Baina ikuste dut sortu dugun giro hori, gure artean sortu dugun harreman hori, ezakit, ez dela, egun txar horiekin kentzen. Nik uste dut laguntzen nuela pila bat, eta kanpoan, gehienek esaten digute, eta askotan esan digute, nabaritzen dela pila bat dugun harremana, eta sortu dugun hori, konfiantza askoa, eta hori asko eskertzen da ere. Eta ere entsaioak batzutan ere terapia egiten dugu, eramaten dut gitarra, todas movidas gainera autobusean, eta terapia. Eta nien plan, ezakit ez da zertarako ekarri ditudan materialak, baina eskertzen da, Karo, beharrezkoa da baita, ez? Gero Bai. gauzak isladatzeko holtza gainean, ez? Azkenean, bai, musika oso ondo egin dezakezu guztia, baina azkenean, emozioak lotzen du egiten dugun arte oro, ez? Eta orduan hori ere isladatzen baldin bada, ez? Azkenean transmititzen da. Eta horretan datza baita ere, ez? Arte egiten duzuna, ez dakit zuek zer edo nola ulertzen duzuen artea eta zer erakartzen zaituen artearekin lotura daukana, baina imaginatzen ere hori izango dela, ez? Harremanak, lotura, transmititzeko hori. Hori da, azkenean bai ikusten dugula, igual egun txar bat dugunean, hori alde batera uzteko, baina bai gure barruan ditugun gauzak islatzeko. Eta gauzak, gertatzen diren gauzak ere kontatzeko. Aldarrikapen moduan, Edo emozional. Bai. Emozionala ere aldarrikapena dela. Claro, hori da, ez? Eta gizartearekiko lotura izan behar du arte guztiak? Edo, jende batzuk pentsatzen dute, edo, esan da, ez, entretenimendu hutsa ere, egon daitekela, ez? Arte izan daitekela bakarrik entretenimendu hutsa. Zuendako, nola ulertzen duzuen artea? Gizartearekiko konpromesu bat, edo? Lehen ikusten nuen gehiago hori, ez, jendearekiko konpromesua
Baina, batzutan ere, txorakeriak egitea, batzutan esaten dut, abesti bat egitea ongi pasatzeko eta txorakeriak egiteko, ere eskertuko nuke. Nik uste dut horrekin ere, ez dakite diozun tipo ea politika egiten den... Ez, nik uste esan behar duzuna interesgarria dela, ez? Ze gizartarekiko zer den konpromesu, ez? Beti politikoa izan behar da, edo batzutan ere izan behar du beste... Nik uste dut adibidez horrekin ere, ez, ez direla igual aldarrikapen zuzenak agertu beharra bestietan. Eta hori ere nik uste dut beste aldarrikapen bat dela. Ez? Jo que sé, me lo quiero pasar bien, hori ere aldarrikatzen duzu, no sé. Hombre, bai, azkenean, adibidez, holtza gainean emakume bat egotea disfrutatzen, hori ere aldarrikapen... Eta ez bat, bost. Hori da, orduan nik uste horren aldaketa bat sortzen duen zerbait, pentsamendua sortzen duenak, nik uste dut ja aldarrikapen bat dela, orduan. Nik uste dut azkenean dena dela, jo que sé, azkenean hor jartzen dara zu, ez? Hor holtzaren gainean, eta esaten zu, jo que sé, gaur janditut lekak. Ez baina bai, horratzen badaude gauzak, orduan, no sé, nik uste dut denarekin, no... Pro-veganismo! Galdu naiz! Ja, nire galdu naiz, baina... Ez, ulertzen dut. Bai, baita ere pertsona baten presentzia holtza gainean, eta esaten duena, ez, hor gero... daudela gauza asko atzetik, ez? Hori da, aldaketa bat sortzen duela, igual egiten duela besteat, esaten dena ez politikoa, baina nik uste dut ala ere horra aldaketa bat dagoela ere. Zakit ondo azkaldu da, baina... Bai, ulertu da, bai. Gizartarekiko konpromesua ez dela beti izan behar aldarrikapen zuzen bat, eta oso egoera politiko zehatz batekin lotuta, ez? Izan daitekeela gauza gaude superestresatuta lanetik gainezka ez dakiz zer, eta behar duguna da desfoge eta ondo pasatu eta disfrutatu, ez? Hori baita ere aldarrikapen bat da, ez? Azkenean, igual, ez dakit, osasun mentalarekin lotuta, edo gure plazerrarekin lotuta, ez? Edo dena delakoa, ez? Bai. Esan. Niretzat ere, batzutan nekatu egin zaidana da, lehen ikusten nuen, ez dakit, agian militantziarekin eta nengoen superatope. Eta zen, bost emakume gara, eta egin behar dut musika gogorra. Ze emakumeari beti lotzen zaigu popa edo musika biguinagoa, tal, ez dakit zer. Eske gero hori nekatzen duen beste, esan dut, ez ditut estereotipo guztiak apurtu behar, ez da nire zer egina, orduan aldarrikapenei lotuta, egia da batzutan nahi gabe egiten dela, baina ez duzula egon behar betik bai, eske aldarrikapen hau egin nahi dut. Edo neska gazteak, nahi dut neska gazteek gu ikustea, hemen gaudela eta gero haiek ere animatzeko. Bai, baina uste dut oso neketsua dela aldi oro beti politikoki superzuzenak izatea, kontrasanik ez izatea, eta hori, orduan, niretzat, batzutan agian ez dut aldarrikapenik egin nahi, eta aldarrikapen egiten dute, baina ez dut esfortzu hori egin nahi beti, ez? Batzutan da, zortzi hemen nahi baduzu borrokatu eta etxean geratu nahi baduzu deskantzatu behar duzulako, deskantzatu, tio, eske, ezakit, agian, ikusten dut beste modu batez, osea... No, ez nago zurekin, lehen nagoen superatopen dan, aportu behar dut honekin eta honekin eta honekin, guztiak ez, baina ez, hainbat estereotipo musikaren arloan, ezakit zer, eta orain da, emozioen inguruan hitz egin nahi baldin badut, eta aturnak aden nioina, egingo dut. Bai, eta gainera, esaten duzuna, guztiz ulertzen zaitut, eta gainera nik uste baita ere emakume horiek exikitu zaigula beti kontraesan horiek ez izatera, ez azkenean zaude borrokan zerbaitengatik ez, eta orduan izan behar zela superzuzena, ez daki zer, ez, eta orduan ezin dituzu kontradikzioak izan, ezin zara izan, eta gero gainera esate duzu, baina, hau, organikoki ateratzen bat izan dizu, ez nik talde punki gogor bat egin nahi dut, eta nahi hori daukat, aurrera. Baina puntu batean, ez, azkenean esan duzu hasi zinetela 2016-2017, ez? Hortik. Begira... Emeretzian, ez? Bai, hori, zuek. Azkenean, begira zei bilbide, zuek eraldatu zarete, ez? Orain beste puntu batean zaudete, eta beste zerbait egin nahi bat emozu, azkenean, horrekin konektatu eta aurrera, ez? Eta gero baita ere esaten duzuna,
emozioak eta gauza guzti hauek, ez? Beti emakumeari lotu zaien gauzak, beti ikusi ditugu perspektiba, ez dakit, edo balioste gutxiago batekin. Baina zergatik ez hori ere aldarrikatu, ez? Guri atxikitu zaizkigun gauza guzti horiek, ez? Pues ez dakit, sentimenduak, zaintza ez dakit zer guzti hori, baita ere aldarrikapen hori egitea, superlegitimo, eta igual superbeharrezkoa baita ere, ez? Ze badirudi baita ere emakume bat gizon batek egin duen rol hori hartzen duenean, orduan baliosten diogu, baina bere ere aldarrikatzen duenean edo bere barrutik ateratzen den hori, ez? Izan daiteke bat edo bestea, edo biak, edo bata batzuetan. Osea, superlegitimo. Osea, nik uste, bai. Gainera hori, osea, 5 emakume gontza baten gainean, hori, ze taldetan ikusi da? Ja, gutxitan. Gutxitan, ez? Bai, oso gutxi. Bai, musikariak gehiago, tio. Ez dakit, nik batzutan galetzen dut, baina musika eskoletan ez daude emakumeak, nik uste. Pilo bat, bai. Ez dakit, nik hor daukat nire galdera, ez dakit zergatik, gero ez, badakit. Baina hor utziko dut galdera, ez dut esango erantzura. Baina, zergatik ez dira animatzen, osea, batik nik pena bat, zakit, eta kontserbatorioan eta horrela, tio. Zakit, beti daude hor rolak, baina... Dola gutxi lehenengo basu jole emakumea sartu da. Orain, uste dut, edo sartu behar zen. Lehenengoa. Lehenengo basu jole emakumea. Non, kontserbatorioan? Kontserbatorioan, superior. Bai, eta perkoan uste daudela neko gutxi ere, ez? Bai, bat edo bi, edo... Osa, azkenean, bai, musika eskoletan badaude, baina egia da azkenean holtza baten gainean, ez? Modu autogestionatu batean, eta horrelako, ez? Mundu honetan dauden emakumeak oso gutxi garela, azkenean, guri hasieran ere gertatzen zitzaigun, ez? Bari, azkenean horrek sortaratzen duen beldurra. Ez, inseguridadea. Orduan hori ere, segun nortzuk ez dira animatzen, ez dituzte igual baliabideak ez holtza baten gainera igotzeko, ez dituzte horrelako harremanak orain. Baina gero ere jam sesioetan, tio. Ere, guztiak gizonak. Jam sesionak eta egiten dira Iruñan? Bai, orain, asteartetan bakit egiten direla kontserbatoriotik, osea... Bale, kontserbatorioak antolatuta? Bai, ez kontserbatorioak, baina horko pertsona, nik batek dakit antolatzen duela. Eta han bertan Iruñako kontserbatorioan? Taberna batean. Bale. Garazi tabernan, ez? Bai, Garazi tabernan. Garazira eraban dituzte orain, bale? Ostegunetan? Asteartetan. Ostegunetan egiten zela. Bai, eske egon dira... Bai, egon dira hori toki ezberdinak Iruñan, ez, antolatzen zirenak, baina ez du inoiz... Pisua hartu, ez? Bai, ez. Eta nik uste dut ere horregatik, osea, jendea ez delako gain eroso sentitzen nik uste. Ez dut ikusten heterogeneotasun dat. Hor. Eta gero, azkenean, ikasleak dira eta joaten dira ikasleak, baina ikasleen artean ere ez dut ikusten... Aniztasuna edo. Ez. Baina, bueno. Jo, ni ez nahiz inoiz egon orduan ezakit esaten ondo. Osea, askotan ez da ere, baina azken aldi honetan egon naizela eta berdina, osea, joaten zara, gune autogestionatu batera, berdina gertatzen da, baina gero, beste agian, ez, beste musika, ikaskuntza ez, azkenean gune autogestionatuan egon daiteke norbait ikasketa duenak edo ez. Baina gero ere ikasketak dauden tokian ere berdin gertatzen da. Oso emakume presentzia basua. Bai, hausnartu beharko genuke ez, gizarte bezala eta... Bai. Ze oso errezala baita esatea, hausartzea emakumeak ez, baina hori gero beste, imaginatzen dut lanketa handi bat egon behar dela guztion aldetik ez, hori posible izateko. Bai, niretzat diskurtso hori ere, hori batzotan ematen dit amorrua, ze oso erraza da orain, hori hauekin esatea, animatu. Norekin, nola, osea... Eta zerke egiten nahizu ez animatzea, osea, nik uste dut ez, hor dela... Zergatik ez ara animatzen, hartuko dugu hori eta saiatuko gara aldatzen. Azkenean hori, venga, animate, nola animatuko dira, ez horra arazoa badago, ezin da, venga, alde batera utziko mozina da. Bai, eta gainera,
Bai, eske nik uste ez dela ulertzen nola emakumeontzat batzutan espazioak ez diren seguruak, ez? Badirudi, espazio seguru bat dela, pues, ez dakit, violentzia espezifikoa ez dagoen leku bat, baina ez da hori, ez? Osea, azkenean, ulertu behar dugu gizarte bezala, nola sentitzen dugun emakumeok ez begiratzen gaituztela, beti begirada ez ikusira ez dakit modu bat. Ni adibidez duela gutxi proposatu ninduten taberna batean, Iruñako taberna batean, zuek ikusitako monologo bat egitea. Ez? Zuek ni ikusi Vale. Eta, wow, ez nintzen ausartu. Ze, karo, ezen publiko ireki batentzat, eta azkenean ni da performance art monologo bat, non barrutik eta kanpotik iaia biluzten naiz, ez? Eta ni esango nuke, jo, zer arazo dukat ni biluztearekin, pues ezer. Zer arazo dut hau esatearekin, pues ezer. Baina, hori, pues, publiko ireki batentzat egitea, pues ez nahi segura edo sentitzen, ez? Baina gero esaten du, jo, pues, ze beharrezko izango nintzateke ez, hau ez bakarrik emakume batzuk ikustea, baizik eta gizarte osoak ikustea, ez? Hori izango nintzateke interesgarriena, gizarte moduan aldatzeko orduan, ematen gogoa ausartzeko, baina beste puntu batean, karo, ez dago lanketa hori egin, orduan, ausartzeaz da oso, ez dakit, vulnerabilitate hori edo oso ikusgai ez, edo eskuragai ustea hor, orduan. Eta gero ere ikusten dut empatia gutxi, ikusten dut gizon batzuek ez dutela ulertzen zergatik, eta saltzen duzunean ere, azkenean nahiek ere bizitzen ez dutelako beste egoera bizitzen dituzte, hori, azkenean maskulinitatearekin, tener que reafirmarte ez, eta beste rol batzuk bete, baina, bai, ikusten dut, batzutan empatia gutxi, batzutan gomo de risa, eta, flipatzen dut. Eta gainera musikalaren munduan, musikariekin hitz egin da. Bueno, hemen izan ditugu, hau da, 3. denboraldia, zuek zarete, denboraldi honetako 15. edo izango zarete, eta horretik pasa dira 74. Eta, da, lehenengo aldian entzuten dudana, nola talde moduan egiten duzuen lanketa hori, reflexio puntu hori, zaintza hori, osea, nik uste, klaro, hori ere ikusten dela, ez? Eta... Ez dut ere, doala pixka bat dugun filosofiarekin ere, osea, ez gara geratzen bakarrik musika egiteko, uste dut daudela taldeak totalmente legitimo, nahi dut musika jo, abiatuko ditut musikariak, eta agian ez diozu garrantzi gehiago ematen, nola eramaten zaren musika egitea baino. Osea, agian kordialtasun bat dago eta jazta. Baina guk eman diogu garrantzia gehiago konexio bat izateari, musikari onak izatea baino. Da, batzutan nabaritzen da hori ere. Baina, berri zaino. Maia basoago bat daukagu, baina, ez dakit gero, uste dut ez dakit, abestitan egia ikusten dela edo... Nola da, ez dakit, bai, sinceridad. Ez dakit, abesti, bai... Zintzoak edo, bai. Gordinak direla. Eta uste dut hori ere nabaritzen dela, ez dakit. Ez dakit, niretzat gutxienez, nik ere, ez dakit, sortu ditugulako guk, baina ez dakit. Bai. Ikusten ditut benetakoak. Ezakit, ez, egingo dut abesti bat, edo egingo dugu diska bat, izaketeko zerbait jotzeko, ze asko sustatzen dugu, totalmente legitimo, baina ez dugu horrela ikusten musika. Seguro aski, etorri diren artean egongo dira batzuk ere, zuen moduan ere antolatzen direla, eta igual ez da konversazioan edo agertu. Baina interesgarria iruditu zaite, joango nahi zortik ere elkartzetetan hemendik aurrera. Nik askotan fijatzen naiz ere, eta uste dut ere hori ikusten dela. Nik uste bai, dena transmititzen dela. Osa, hautza gainean nik uste guztia ikusten dela super argi. Harremanak, emozioak, nola sentitzen zaren, pila bat. Transmititzen dela pila bat. Konplizitate hori, bai. Nabaritzen da asko. Bai. Eta gero, baita ere, badakit horri ekarri duzuela zerbait, esan duzue promo gutxi egin duzuela, beraz, guazen egitena promo pixka bat. Horda, atera dugun diska. Ez dakit irekiko dut, a ber. Venga, ireki. Eske, diseinua dago super polita. Ez dakit, zein dira. Lorenak egina. Bale, diseinua eta. Eta hau barretik. Libretika. Norbek ze kamarara begiratu. Bai, hau itiraztuen kamarak.
Eta diska ere agertana, bueno, hau da, gure, bueno, zati hau izango zen leizeak gure logotipoa. Orduan eskatu genuen hori, ideia geneukan lotura bat izatea, orduan hau da pizkat sortu duguna. Eta gero hemen argazki batzuk. Hemen izan zen gure lehenengo kontzertua, ez? Bai, iratxerekin, bai. Eta gero letrak eta ilustrazio batzuk. Eta hori. Joda, superpolita. Está feo, baina bai. Duela zenbat atera zenuten? Ba, duela jabete batzuk. Bai, ekainean... Ekainean? Bueno, grabatzen amaitu genuen, baina... Baina gero fisikoki atera... Udan edo? Uda bukaeran. Uda bukaeran, bai. Kurtso hasieran. Eta orain, bueno, egin dituzue kontzertu gehiago horrekin lotuta, edo baituzue igual udara begira? Bai, izan genuen, bueno, lehenengo kontzertua diskaia, como tal, egin genuen diskaren aurkezpena, ez dagoila festivalean. Ah, bale. Gero egon ginen Roketxa festivalean ere jotzen, hori Zitur Nausean egin zen festivalean. Eta Burlatako gaztetxean ere egon ginen. Bueno, askotan egon garela Burlatako gaztetxean, baina, bueno, diskaren aurkezpena egiten hori. Justo bera kamiseta ere. Bai, eta izan nahi eta, Promo. Bai. Eta ezakit horrela, nik uste ez? Kanpoan ezakit izan dugun oraindik, ez? Imaginatzen orain udaberri udara begira gehiago izango dituzuela, ez? Ba, gauza da, hitz egiten digutela bai, orain hasi direla ez, kontzertuekin proposatzen. Lotzen eta. Baina, azkenean batek, igual lana, ezakiz zer beste batek, beste talde batekin kontzertuak ezakiz zer, bueno, ez ditugu hainbeste kontzertu. Claro, hori da beste arazoa baita ere, ez? Gertatzen den, bizi garen egoera prekario honetan, ez? Musika eta artearekin lotuta orokorrean. Gero, ezin dugula honetaz oso zaila dela profesionalki bizitzea, ez? Orduan, beste gauza imaginatzen dut askotariko gauza egiten duzula, ez? Partekatzeko... Azkenean ere, gitarra justo ere soinu teknikaria da, orduan, klaro. Ah, bale. Gehien bat egiten Ordutegiak eta. Ordutegiak, klaro. Baina, aterako dira, badugu ja bat lotua fijoa, Errotxapeako jaietan. Bale. Ekainean, ez dut uste. Hau emitituko da, hemendik batzure, bai, esan dezakezu. Bale, ekainaren 9an Errotxapeako jaietan. Eta ja? Donibanen ez, ere? Donibanen noiz da. Donibanen izango da ekaina bukaeran, Donibaneko jaiak. 23, 24. Hortik. Bai. Eta, bueno, joango, Instagramen ere ateratzen dira. Perfecto. Jartzen igotzen ditugu hor kartel guztiak eta goza guztiak. Bai, ez, momentuz? Bai, oso gutxi. Gero badugu hor pendiente beran ere kontzertu bat egiteko, eta entziguten eta hori. Data horreinik ezago jarria. Baina, aterako dira nik uste gauzak. Edo bestela kontaktatu. Claro, noski baiet, bestela kontaktutan jarri. Leizeak Instagramen jartzen bat zure leizeak agertuko gara. Osea, iluntzea. Eski badu beste talde bat. Eta karo konfunditu zara. La promo, ja. Naizuen sartu horre, baita ere. Osea, beste talde batzutan ere aritzen zarete. Bai. Bai, beste mobidetan, bai. Bai, ni nago beste musika talde batean. Hori, iluntzean deitzen dena, hori, Zizurko beste batzuk sortu genuena. Eta, hasi ginen leizeak baino lehenago, egin genituen duela gutxi 6 urte, uste dut, bai, 6 urte. Eta, ondo, gero abeslaria dago ere Pleuran. Bale. Eta, kontatu zuk, zureak. Zabeslaria dagoela Pleuran. Komo, guti? Bale, baina ez iuntzeneko abeslaria, bale. Gurea, barkatu gurea. Aldatu duzu hor testengurua, bale. Gurea. Bai, eta ni sartu berrenez txaranga batean orain, baina... Bai, txarangera baita ere zu. Elektrotxaranga. Elektrotxaranga, zein? Iruindarrok. Bale. Gaten promo. Iruindarrok, pues horrek ere badauka ibilbidea, ez? Zeruela pilo bat hasi ziren. Bai, daramate pilo bat, Pilo bat. Orduan hor bai jaietan egongo zaretela tope. Bai, gero koordinatzeko, Elektrotxarangatik, gero holtzara, holtzatik, gero tabernara, gero... Bai, baina, ongi. Antolatuko gara. Eta besteak hori, ikasketekin, lanarekin, bai. Bai, ezkenean abeslariare dago ikasten abesbatza iaz. Bale. Orduan, ere bere mobidetan dabil.
Beraz, hor zaudete atope guztiarekin. Bai, horregatik gero, kontzertuak apainatzeko gara horribles. Normal. Normal. Bai. Baina hori, azkenean horrela da, ez? Tokatu zaiguna, ez dakiten inoiz aldatuko den. Baina, momentuz, Prekarietatea. Bizitza, bai. Baina, bueno. bueno, gogotxo zaudetela ikusten da, behintzat, ez? Hori ere garrantzitsua da, gogotxo zaudetela eta jarraitzeko intentzioarekin. Bai, hori seguro. Ba, gaude tatuatu garaia logota dena. Bueno, pues ya tatuaje egina ezin duzuen. Zurbea. Zer guai. Orain norbait joaten bagara, norbait joaten bada, jazta, ezin du. Ezin dugu. Eta norbait berria etortzen bada, el sello. El sello. Como las vacas, ¿sabes? Un poco el clac. Primera, neska. Bueno, utzi bizka hor, gure platoa hor. Nintzen kontu ze mikroarekin irati? Bai. A ver. Nahi duzun tokian? A ver, jo, igual, ez dut ezer tapatu nahi. Primeran. Eta ia bukatzeko, badaukat hemen gauzatxo bat zuentzat. Ze, egiten dugu joku bat, non aurreko pertsonak usten du galdera bat urrengo gonbidatuarentzat, gonbidatuentzat zuen kasuan, eta gero zuek idatzi beharko duzue galdera bat urrengoarentzat. Bale? Orduan, ze kolore ikusten dituzue begiak ixterakoan? A ver. Ez intentsa, no? Orain. Ez intentsa, baina, guau. Nik laranja. Zu? A ver, ez dut itxi. Ba, itxi? Ai. Bueno, claro, igual. Sí, claro, horrela ikusten dagoan, edo horrela. Pues nik ere Laranja edo gorria. beltza. Laranja beltza. Ni ere ikusi ditut kolore horiek, Bai, ez? Nik gorria beltza eta clarito, en plan, pixka bat rollo egun sentia. Wow! Hori nira leizeakin koloreak, Benetan? Rollo marroia ere Bai. ikusten nuen, horrela ikusten dut marroia, baina argeekin... Eta hori dira leizearen koloreak? Bai, bueno, duela ezakit. Lur koloreak. Bai, bueno, guk pentsatu genuen pixkat hortik joatea. Bai, eta diska horregatik ere dauka hori, marroi kolore horiek. Marroiska, laranja, bai. Bai. Gero urdina hori apurtzen du, baina... Ja. Polita da urdin hori. Bai. Primera, neska, gorain zuen txanda. Hor duzue, A ber? Arbela eta hor duzue ezabatzeko eta Klariona. Ai, ni ez dago... Ostra, eta badakigu nortzok izango diren. Ez. Ezin da jakin. Ez, ezin da jakin hori da. Una pena artista, ez? Artista zerekin hori da. Zotek zer intenso. Ez. Izan ditugu denetarik. Oso gauza absurdoak. Oso gauza... Bai. Ostra, ez dakit. Ninago... A ber... Izaten dira, ona musikariak o arte... Edo... Ez du zertan musikaria izan behar, antzerkia, artea, zinema inkluso, denetarik egon da ilustratzaileak... Bale, izan daiteke igual anekdota bat kontatzea, o gu jartzea gai eta... galdera. Bai, galdera izan behar da, baina... Kaka egin duzu lekurik txarrena. Venga, dale! Nik esan behar nuen horrelako zerbait, tipo... Ea anekdota daukaten, igual holtzaren gainean, como super lotxatia. Vale. Super, buah... Baina, ez agian ez da holtza gainean, si ez rollo artista... Ja, igual izan daiteke. Bale, venga, ba, zurea. Bai? Bai. Baina, reformulatu... Bale, zein da... Espantxatzen nor datorren urrengoa. Ai, gero, abisatu norden, Osea, hori, jartzeko. Zein da... Ose, zegaizki, zein da... Kaka egin duzun toki arraroena. Hori da. Entonces naiz burura Trainspottingeko estena hori, bakizue, komun hori, ez? Puf! Badakizue Trainspotting pelikula? Ez? Pues ikusi. Trainspotting? Bai, ikusi. Bai, Horretuko zaizue, eta gero oroitu, komunaz. Tokirik arraroena. Bai, eta badakigu norkotzi dugu galdera. Ez dakizue. Ez dakigu? Ezin dugu jakin! Ezin duzu jakin. Ke cosa. Eta jarri... La kakita, Eso. el WhatsApp. Mejoratza. Ai, que mona. Ai, eso polita.
Arte abstrakto. Perfecto, neskak. Vale, primeran. Bueno, hemen utziko dut, haiek ez ikusteko, etortzen direnean. Baina, etorriko... Claro, grabaketa hori daukago, igual elkartuko zarete. Me encanta. Eta hori izan da guztia, neskak oso interesgarria, elkarrizketa, mi esker etortzeagatik. Bueno, hori egon nahi oso gustora. Posten naiz, ni ere. Bai, asko posten naiz. Eta bueno, ikusiko dugu elkar, ez dakit zuek holtza gainean edo ez dakit non. Baina, seguro, bai. Perfecto. Mi esker eta zorte hon. Bai, zuei. Berdin. Vale. Txiki bat atera zen Iruñeko bihotzean. Txikia zen baina bazituen lurpean sustrai sendoa. Landarea azten hasi zen zuhaitz behortu arte. Hostoak, fruituak, loreak denetarik hasi zen ematen. Hostoak, arimak, berozeko loreak mundu goibela irribarrez betezeko fruituak gose direnak asetzeko. Maravillas, maravillas, glorifica de Navarreria. Saiatu ziren izaltzen zure kolore guztiak. Maravillas, maravillas. Lurperatu nahi gintuzten baina haziak garela ahaztu zuten. Zuaitzari adarrak moztu, targia